Somos Rontegi Garatik, pentsatu genuen jardunaldi ludiko batzuk ospatzea, auzoko elkarte desberdinak kontuen izan da. Hau da, Arrontegi auzoak baditu zenbait elkarte, zenbait eragile, urtean zehar lanean dabiltzanak, gu pentsatu genuen danak batzea, egun batean. Erabiliko ditugu bi espazio desberdin, banandu ditugulako adinaka. Hau da, San Luis Plaza izango da helduentzako espazioa, eta Errontegiko eskola izango da txikientzako espazioa. Aniztasun kulturala indar handia dauka bi arrazoiengatik. Batetik gure oinarrietako bat delako, eta bestetik auzoko errealitate bat delako. Orduan, guk zer egin dugu, aniztasun kulturala transversalki landu. Hau da, sortzen ditugu espazio batzuk, ludikoak direzenak, domekakoak ludikoa izango da. Orduan, espazio horietan jendea bilduko da, bertan harremanak landuko ditu, eta hor interkulturalitatea eta hori lantzen da. Orduan, zer egin dugu baita? Autoktonoentzako hainbat ekintza interkultural prestatua da. Txikiekin egingo dira jolas interkulturalak, eta San Luis Plazan bilduko dira zentro regional batzuk haien kultura ezagutarazteko edo erakusteko. 17an bai, Domekan, hasiko da goizeko 12etan bi ekintzak, bi espazio horietan hasiko da dana goizeko 12etan, eta ordu biterriak arte izango dira ekintza guztiak. Eta gero, 3 laurden gutxitan, 3etan gutxi gora bera, hor bai egingo dugula baskari komunitario bat, Errontegi eskolan egingo dena, eta momentuz baditugu apuntatuta 140 pertsona. Orduan, etor daitezke gehiago edo bai, hori. Kolore guztiak fasismoaren kontra, kolore bizia xenofobiaren kontra. Baskarian izena emateko bi modu daude. Edo rontegigara@gmail.com korreora mezu bat bidali, jartzen zenbat pertsona joango diren, eta listo, edo dei bat. Somos Rontegigarako bulegora 944 755 Pero dugu eguraldi hona egitea, animatzen ditu, orokorrean animatzen dugu Errontegi auzoko edonor eta Barakaldoko edonor gure realitatea ezagutzeko, eta oso divertigarri izango delako. Dantza egongo da, egongo dira tailerrak, daztaleku, beste kultura batzuetako janaria jateko aukera, eta hori.